Konta iguk, ekarrituko horrire surfeko olak, tablak, ez da? Bai. Ze itxura, ze gauza jarrai, altzeka bat eskun hartzia. Bai, noski, tako zeoki, taureta ere sartzeko. Ze itxura, ez da? Harina, ez da? Harina, eta ze dena egurra eta kortxua. Berez, oinarrian egurra kortxua eta barruan zakak sandwichan, sandwich moduko bat, espuma, barruan zeok, EPS espuma. Vale, bai. Flotabilidade hori aukitzeko, eta gero forma hobeto eman alizateko, edo? Eta batez ere harintasuna postua egiteko. Vale, ados. Egurra soilik izango balitz, igual pixua gehiago izango luke, eta... Pentsatzen nian pixu gehiokiko zilala, baina hartu dut, eta itxura banazekak, Hori da, Paulonia egurran berezitasun handina da, bere harintasuna. Vale, eta Paulonia egurra esan den, egurra berezia berdik orduan, ez da? Bai. Aritzakin iten baek... Aritza bere densidadia eta pixua. Tugu antzako eta ona, baina bestela... Igual aritza hartzek eta lomboarrentzako eta lomboar klasikoentzako pixua eskertzen dara, oso... Bai, kutsilloa bezala jongo guan, ez da? Bai. Vale, eta hori ikuste jat, surfeko tabla ziokela, baina paipua ge bai, handplanea bai... nahiko gauza iteituk, Bueno, badia, azteko... Itxastresna danak, urrengoa zein de itxasuntzilein berralde urrengoa, no? Etzeki, bineon, menta abierta. Menta abierta. Ikusiko deu, biharko gunean zingo deu. Ondo. Nundik etorri zai zirrara olako tabla egiten azteko? Egia esan beti izan dit. Surlario bezala, eta gainazuk badakizu, zure surf tablakin dakazu hoi, nik ingo nuke bat. Bai. Eta beti izan dit buruan, bineon, atzea botatzen zian, gaur egun ikusten dian tabla oikuenak, polisterra eta material horiek etxut erailinak. Toksikoak eta... Oidek. Laneako ez ditu gaintxukuna, zatik beti ibili berra izan tapatuta eta... Oidek. Eta udara oporraldi baten emaztekin nintzela Portugalen, hau ezagutu nien, eta jode, esani, nik hau inberdit eta a full, oain arte. Vale, orduan Portugalen ikusi guan, han bertan gatu itzan ikasten, autodidakta izan naiz, o nola indek historia? Claro, konfinamendu historiekin eta guzti jau, denbora eman zian burua emateko, eta Frantzian nizkin ikastaro oinarri batzuk, eta hemen gaude, poliki, haber ze atatzen dan. Bikain, eta